Kaixo, zemoz geha. Nik uste Euskal Herria garai berri batean zabaltzen ari gara. Eta lehen eman zan joera baten errepikapena soma dezakegula. Nola esaletan. Karlistadak bukazien Carlosen esperantzan. Espainiko aldaketak ekarriko zuelakun zerbait Euskal Herrientzako ere ez galera bat, bere autogobernuna, diputazioen da eta izentzan amaieri izentzan. Horrek sortu zuen nazionalismoa. Garai berrien mundu ziorreren nazionalismo zeden martxan, ja hasita. Kolonitatik independizau eta orain ere holako joera bat dakeu. Dakeu gure agintari hauek daude Madridekin sutsu harrite, galera handitxo etorriko alakun beste norbaitzuk gote malimaien Madriden, eta orduan azkenengo urte hauetan bilakaera bat eman dugu, herri bezala joera, gero ikusi ditugun joera hauetan, ez? Izan beharra dago, deskolonizazioek izentzinak eta baitere nazionalismo asko kanpoko indar interesdunek, kapitalak, dauden kapitalak eta inglesak, gare baten Estados Unidos, izen die mugitzen egon dienak, xestrak, gero behaiek ateatzeko handiken behar dutena, ez? Hori ikusten baitugu zenbait informe edo informazio bat oindela gutxi ikusten una zen nola Estados Unidos hartu zen Filipinasen eta Filipino behaiek nagusiteko horretan, gero hartu zin, gu Espainiarekin getxean bertako baginen bezala. Eta oin berriz, Amerikano hauek behaien nahi duten ateatzen zigutek eta gu ez gaituk Amerikano neurri pintzen, alderantziz lehenugo bai. Horren baten da aldaketa batzuk askatasunen izenin eta aurrerako eta globalo baten gaur egunin ez, aurrea izango alez bezala, ez? Aurrea kaina izango alez bezala. Eta benetan beste zerbait gertatzen, ari dalakuna honi, ez? Azkenengo urte desentetan hemen ere egontzan dano dakigun movimentu abertzale esangoen duke, nik uste utskeri bat egin dule eguneroko bizimol, pentsa ez politikak aldako ditule gauzek. Eta orduan, politika horre behira, indarkeriekin, indarkeri gabe eta arrazoiekin eta ez arrazoiekin eta bar, nik uste gauze bat galdu gendu. Euskararen palitu eta konteira, hori lehengo dugu. Orduan, lortu ziren askatasun edo euskarien erabilerak eta gauze asko, hori baztertuz. Eta bidi emanez, azkenengo histori gezur batzuta eman gaituna, eta oin, itxikea euskarikin gaztientzat, zerbait baina oso folkloriko den gauze bat, eta indar gutxikue. Eta kontaire buruz, eta euskariri buruz da ona, gure herritarrak, euskaldunek egin dituen lanak, inok etzaizko, inok ez du izautzen da ez da nahi zertako, ez? Hori galera handi beda, galera handi beda. Gero garaipena aurkako borrokak dakarrela, ez? Aurkan jardute bat, aurkan jardu arerioaren kontra, zean kontra. Hori benetan ez da horrek ez du okerra da hori. Horrek egiten duena da, galduazi nundik norakue. Eta hoxik gerta da. Horren esperuen geldiu, alegile, gu soldau egiten baitugu, horreki soldauen eta beste dana utzi, hemen dihungo galako, horrek ekartzen du galera bat. Gero,
Beste atal batzutan ez talako agian lantzen hori. Eta baita ere borroka guzti hauek goitiken zuzenduta izateelako. Gehiago gutxillo. Eta interes batzuen gora beran, eta etetzi ere interes batzuen eta gora beran, eta manipulazio asko ematen da. Baldin badao, borroka hitz hori beha, eta aurka. Horiekin, bide bat ditea baina motza. Nizte esaten ez dala defendiu berrik, edo tinko egon gauze bat eta, baino hortan uste ez deule asmau. Besti hemen irautzaile eta eskuin muturre. Gizarti eman da, bi jokabide hotxetan, eta oine bai. Eta, gero benetako jokabideek, euneroko aidan egiten langile batek, enpresario naskante batek euneroko saltzen, baino eske zengo ez, zengo aldein. Ez gara iraultzaileek. Iraultzaile batek ez du hori onartu behar. Hor dago akatza handi betek dugu, eta gaur egunin daude danak eskuin muturre eta eskerra eta horietan egiten dituzten, joko egiten duten danak liga berdinin daude. Liga berdinin. Eta bakutxe dago joku egiten, aurrien nola geldiu, baina eragiten nahi dien eta zartzen nahi dien legi edo arauek eta jokuek gizartien eta herritarrek, berdina, ez dago aldaketa ondirik izateko. Horretaz, jabetu berra dakeu, hau edik gure agintarien eta politikuen neurrite hau da, eta horrek zekarri du herritarrak eskakinek sortu. Bizigia beste kontu batzutan bizigia. Eta ez dakegu gogoik jakiteko gauzeta. Hori neuk nabarmetzen dut, eta dana nabarmeneko dugu. Eta benetako aldaketie, eta bai politiko batek, eta bai dana, egin behar dut lana herritarrak jakintzu bihurtzeko. Herritarran jakiturile, itxotzean, neurrileen, herri libreue eta jatorrue eta etorkizun hobekue sortukoa. Hori ez da honeiten neurrileen, eta ez da armatzen neurrileen, jai. Eta oin dakeu goiti gai dira danea diru banatzen, inoiz baino paratosan ondilloen bizitzen ari gira, diruz, egite izan da. Baina inoiz baino zorra ondillo egiten ari da, Espaini mailan. Zorretan sartu. Egun etorri. Politiko betorriko ere, poltsiko bete eta martxa da, sindikatuk eta horiek danak ere bai. Danak daude, poltsiko betetzen. Inoiz baino goito. Baina zorra ere, inoiz baino ondilloak eu. Eta hori, hortan, batek izan zin bezala. Horko jentzen bine batek izan zin. Beti zeo dirua. Beti zeo dirua. Zorrara beha ondilloa. Ni uste jabetu berrak eule euskaldun horrontaz. Eta herrile inbergala. Ez banau herrile. Alderdiek sortu inoiz ez. Dano dira beharrezkuk. Ikus dezagun irautzaile din herrialdik, irautzaile duten buru duten herrialdik zemoz bizi dien, jun eta bizi, ibili baltzea de Ameriketan zier da, bat edo bestin ibili, aldea harratatzea, eta ze gizarte dauden ikusteku da. Ikustekua. Venezuela, badirudi irautzaile gala, askorentzat eta besti. Zemat herritarre aldin dut handik, zemat Venezuelan aldein dutan. Eta herrialde parua, konparaute beste asko, dauzke baliabide asko, ikusten baitu irudiek gasolina erostiko nola ibiltzeien, inun baino petroleo gehiago egite, harri-harria. Gu onartuko algenduko hori hemen. Hor ikusten da, eskakintasun handi da hola. Eskakintasun handi da. Eta inberduna da, bidie da gizatasuna, eta euskaraz gizabidi esaten da ez, jokabideetan asma berdu herrile, osatzeko herrile,
jakintzu izeteko, jakintzu gehiago izetin nahi, eta elkarren ganako horrek sortzen du, eta sortuko ditu, sortu behar ditunek, oberea juteko, hobetzen juteko. Bestela ez da sortuko. Bestela izangoa bateko enpresa kapitalista bezala, honekin diruen, da gero, kiebra. Enpresa bat handitu, kiebra. Espaldimak jarraipen bat, orduan, berda, jarraipen hori bilatzen jun. Oin aldaketa asko hondi eta jarraipen hori Euskaldunok bilain berda jau, gure errei. Zein dago, errei osau eta errei aurre egiteko berdienak osatzeko prest. Hori egin berdago errei, besti, etorrete jati nahi dune bagarrigen eta beri atea eta askatasunez bizi beri egiten. Nun, gure txin, inosok hori bada, oso ondo, baina bigarren maila baten, bestela, gure enpresi joengo, zein da gure enpresi? Gure enpresi da euskeria eta gizartia. Da euskeri bat ez bat. Gizartia aldatze jutiak, baina euskeri egugitzen bali badu, asko galtze du, zenbait, basari eta naturaletik eta hitzek eta galtzeko arrezko ondu joan, lan asko iten nahi da, inberdana da piztu, ze balio duen, eta historiei buruz hor daude eta aida jende lani, eta ki balio duen. Baina, hau xerten dut, heldu dizai jogun, datorren nahi.